Arzuaga jauna, txosten espezifikoak egin eta zabaldu ditu Eusko Jaurlaritzatik. Besteak beste, etak enpresa munduaren aurka egindako estorsioari buruz, torturari buruz, zinegotzien edo ertzaintzaren aurkako jazarpen indarkeriari buruz, edo perturren, Koruñako hirugazteen, Naparraren edo Pasaiako badiaren kasuei buruz. Eusko Jaurlaritzaren pozizioa argia da. Indarkeriaren iragana argitzeko konpromisoa dugu kasu guztietan, inolako salbuespenik gabe, bide honetan zain gaituzue. Giza eskubideen urraketen biktima guztiei elkartasuna aitortza eta ordaina emateko konpromisoa dugu inolako salbuespenik gabe, bide honetan ere zain gaituzue. Pasaiako badiako biktimen familiei esan nahi diet, haiek eta haien kasua ez daudela eraikitzen ari garen memoria kritiko honen kanpoan, alderantziz, erdigunean daude, ez dezatela zalantzarik izan.